Jon, egunon. Egunon. Bueno, orkestu zaitez apurtzu bat, bai? Bai, Jon Solaguren naz, 2011an hasi nintzen lanean eskolan, eta hasieran patioa garbitzen hasi nintzen, eta Joaneri laguntza ematen azkeneko orduetan, berak ezin zauen gauzak egiten, bera bakarrik laguntzen. Bueno, mantenimenduan sari ekipo bat, ez? Epatu duzu Juan, Bai. zenbat sarie, zerako lanak egiten duzu ez? 3 gara, Juan da sarrena, lehendik dagoena, gero Abeletan izatu ginean, eta orain dekogu laguntza komunitateko mutilekin, eta eurek laguntza ematen digute, guk ez garen gauza heltzen, Horrek dira jasuten etxeko gazteak, ez? Bai, hauten hasi dira, eta oso ondo prest dagoz lana egiteko, eta laguntzeko beti edozein momentutan, eure eskatu, eta... Eta, bueno, zein da zu ikastetxean hasi zinenetik? Bueno, zure lana edo... Bai, 2011an hasi nintzen, baina hasieran patioa garbitzea zen nire lana eta Joanekin laguntzea. Eta gero oin dela urte gitzi hasi nintzen mantenimenduko langile bezala. Eta, bueno, patioa ere garbitzen dugu. Eta, bueno, gure lana da edozein arazoei konponbidea ematea, aldogun neurrian gure erramentakin. Bueno, eta, claro, ez da bakarrik ikastetxeko lana, baita be bada askotan esitzaileakaz, behar da bena, ez da? Bai, hori da. Hemen jente asko egiten dugu lan, eta oso handia da ikastetxea, eta arazo asko egoten dira, egunean zehar edo... Eta gero ikasleakaz, badeko zu bai patioan egoteagatik, ez da? Harreman... Bai, lanak egiten dute, zapatuetan lan egiten dute bai, eta hori zapatuetan dau kirola, eta hori emototza aukera ikasleekin partidua zelan joan dan, edo hori buruz berba egitea, eta horrekin harreman ona. Eta 2011an hasi nintzen ez, jente ikasle asko ezagutzen ditut, hemendik 9 urteetatik, hemendik pasatu lehenengo DBH, bigarren DBH, batxillergoa, eta oin Durangotik bai, ikusten dautenean, hori bai posible. Hori bada zure ardurek dekien beste esparru, hurbila eta berezia, ez da? Bai, eta asko gustatzen jata, ume askoekin harreman oso estua bedukat, hemen eskolan eta kanpo bai, eta oso posible. Bueno, eta, orain egoera apurtxo eta aldatu egin da, ez? COVID-a dala eta... Bai, irakasleak etxetik egiten eban lana, eta guk hemen egon gara, prestatzen eskola, geletako mailak bere neurrira jartzen, hidrogela komunetan, geletan, gero lurreko pegatinak jartzen bidean nondik sartu, nondik ez, eta bai ikasleak ez zeudenez, egiten dugu margotu, eta ere dauzen udan egiten dugun lanak, egiten duen oingo sarratuta gonzanez eskola, aprobetsatu genuen da egiteko lan horiek. Eta egunerokotasunean, COVID egoera honetan, zeintzuk lan egiten duzu ziaia egunero? Nik justo ardura hartu dut hidrogela eta birkola egunero klasetatik, komunetatik, eta dekogu 5 puntu eskola barruan estoka, irakasleak aurra juteko hartzeko gelditu badira hidrogel barik, ero birkol barik, hartzeko eta horre puntuak nik nabil egunero betetzen. Bueno, eta behar bada, ardurak aldatu badira bebai, zuetzat, egoera honek zer irakatsi dotzu edo zer ustezu garrantzitsua dela zaintzeko? Responsabilitatea, bakotzak jarri aldutzue norma batzuk, baina zuk aukio duzuzuk responsabilitatea eta ardura hori egiteko. Ez dela aldotzu esan edo zer, baina zuk ez baduzu zurea jartzen, Oso ondo, Jon. Bazakizu zer gehiago gehitu nahi duzun, bestela, hau da... Oso hipozik nagoela lan hau egiten, eta gustora familia bat dela hau, eta oso gustora nagoela.
oso ondo egin, eskerrik asko, eta berarte. Bai, agur.